hori da urtengo ITB maratoiak proposatzen diguna, eta gaixotasun kardiobaskularrak ikertzeko bideratuko dugu, aurtengo diru 25. edizioa, ITB maratoian. Badakizu ekarpenak egiteko epeaia zabalik dela, abenduaren 12 izango da egun seinalatua noski, baina hasi, ekarpenak egiten eta itxasoko, bizokatuek. Entzun bihotzari, pasa! Gure lehiakideak! Oier eta Aitor, Oier eta Maren, Andi eta Imar. Oier Aitor. Torria beste pauzu batek. Beste pauzu batekin datozia, gure... Patrikak beteta. Azkoiterrak. Bai, pixki bai. 1000 euro, jode. 1000 euro? Lehenengo egunean? Ondo, oso guztua. Oier Aitor, ederto. Kategoriko. Bale, bigarren saioa, gure Azkoiterrentzat... Oier, Aitor, zeu bai, bizok, tabernaren baten zabiltziela nien. Bai, Latz tabernan. Eki eulana. Latz, du izana? Bai. Latzaik. Asko gizien, bertan. Pintxoketa Latz. Eta parranda ere? Parranda ere Latz. Bai, eta lana? Potu, apaxe, juerga, dana haute. Lanaren Latzik jau. Batzuten, beste atzuten. Bai, bizok batera? Bai. Ondo. Orduen, milizera batera, latzen batera, eta barreta bat. Eta zerbitzariak zarete? Bai. Bakoitzaren espezialitatea edo indargunea zein da, Oier, zurea? Neri jendi jarduti asko. Bai, psikologo lanak eta ados? Ba, nire hortxe. Aitorrena? Horitxe bat, ja. Bai? Jardun da. Platera garbitzu. Zerbitzari hononak ez gara, baina hitz egiteko eta presteti. Dana jau. Bueno, bigarren egunerako, ze intentzio, Miluzen? Potia zatxia. Beste remesta egin ez da, ja behin bideratute eta ja behin hemen egon da. Lehenko neko aiau eta, a ber, zetu atza. Oso ondo, ba ongi etorri. Vale, gertzi. Oian eta Maren, Gabon. Gabon. Ondo? Bai, pozik. Pozik? Dirurik ez baina? Paseta, garen programara. Zoriona dagoen bitartean, nor nahi du dirua, ez da? Osasuna, Nik bai, zoriona. zuek ez baduzen nahi, oso ondo. Maren, zuere aritzen zara taberna batean, ez da? Bai. Ze tabernatan? Hauek ere... Lehen hien egonaz lanian. Bueno, hile ez dakit ezagutzen basu. Hien, aski? Bale. Ba, horko taberna baten ibiena, ez da ontze beste batera pasenaz. Ze horre portu aldamenean dagoena, edo ondartza inguruan dagoen? Ez. Beste batean. Bai. Bai, bitzen da jendea, ez da? Bai, udan da lanpillo bat, ganera. Eta zuere zer zara bereziki zerbitzari berbati horietakoa, edo... Bueno, nik hizkuntzak eta inmente guitxetez nahiko. Ah, bai? Bai, hori pillo. Adibidez? Ez, kanpo tarpillo bat etorten die. Ja. Eta, bueno, ba... Eurekin aritzeko... Nena sabila hizkuntzatzen bai aurekaz bai. Asmatzen duzu, hori garrantzitsua. Oso ondo, Oian, zu berriz hemen telebista plato inguruetan gustora, ezta? Bai. Ikusentzunezko komunikazio ikasten, lehenbiziko urtea. Momentuz, pozik? Pozik. Asko ikasten edo... Bueno, pozik esango dugu. Bai. Beti egiten dugu txista, nik asko ikasi nuen fakultatien benetan diotzitien. Baina ikusentzunezko komunikazioa egiten nuen? Bai, ikusentzunezko komunikazioa egiten, kasetara itzen neban eta asko ikasi duen. Kultura orokorra da. lehenengo hiruhilekoa, igual apurba flojitoa, a ver. Urtarrieko azterketan ikuskogu. Miluzen zera dugu egiteko, Oian. Ba, bueno, hitzek asko, ondo, ezta? Bai, baina diot, sokatiran aurrera egin eta final bat jokatu edo? Ba, eta sakuen albagun, ba, obia, eta bestela, animo, bikote, sorte, eskerrik asko. Da gure bikote barriz, ze moduz, bikote? Ondo? Andi, nondi zatoz? Ni zauztik. Eta Imar? Ni oinatitik. Ze bi herri on. Bai, ze bi herri on. Eta non egin ziozuek bat? Guk unibertsitatean. Unibertsitateko kafetegian. Bueno, klasikira... Hasi dira, Ondo, ja ze azten hasi gata. Bai. Zer ikasten? Ni soziologia. Ni gradu bikoitza zientzia politikoak eta soziologia. Baina handik esan du lehenbiziko urtea, bera. Berdina, Lana egiten ari gira, berdina. Eta ze moduz doa? Ikasketen kontua? Momentuz oso ondo. Bai, gustora. Momentuz ondo. Ederto, eskubaloi egiten edo egiten zenuten bebai? Nik itet, oain igan. Nik ineben. Ze taldetan? Ni aiala zarautzen. Ondo, eskubaloi gupe gaztetan eginda eta bada kirol... Oñatin ere... Ba, desente. Bai, badu fama taldeak, bai. Ederto, karatea be bai, Aimar? Bai, oindala 2 urte jaren eben, 10 urte eta gero, eta... Ze gerrikorekin? Ze gerrikorekin? Baltza. Bai, bai. Ekarri duzu? Finalera iriste mazaran giltz bat antxauneri? Edo, bueno, edo publikoari. Publikoari. Zelan animatu zarete, etortzen? Ba,
Ikusi un programa, eta esan eman, nik juni berretorrea, esan, zein hobeto, zein hobeto, Aimar baino, animadungo zait, eta orduen bai, idatziko jot. Baita animatu erretik. Ze ondo? Bueno, Aimarrainei, eskerrik asko etortziarren eta sorte hononan. Eskerrik asko. Hau zuek. Guk ere badukagu gerrikotxo bat emateko, Bueno, dirutan. Gaur, miluzen zakuan jokoan, 8.400 euro! Publikoari karreteko giltzarik ez, Besarka da bana bai. Ando haindik, gaita larramendik aztolako lagunak. Bazuek. Bueno, erakustaldi txiki bat. Ondo lego, egin dezakegu, gainera lurraren nahiko biguna, Ondo, hospitalera gertu dago. Hain Aimar, zuek aukeratu? Zerekin hasiko gara? Gu potokumeak ingu. Bertxotan zuek, Oier eta Aitor zertan jarri? Ikusi makusi. Bikain. Eta tribuaren berbak. Oian eta Maren entzat, tribuaren berbak orduan. Oier eta Aitor, begiak zorrotz, aurrekoan, asteak osta ditzegu, baina ondo boroildu genuen. Ia ba, hauetxek, jolosetako zuen elementuak, Rubik kuboa, patinak, bideokontsola, peluxezko hartza, legoa, ziba, sokasaltoa, eta Barbie. Denbora, Oier, bideokontsola. 5. Patinak, Aitor. 6. Legoa. 1. Ziba. Esan ni? Barbie, animo. 8. Ondo. Rubik kuboa. 1. Sokasaltoa. 7. Peluxezko hartza. 6. Bideokontsola. 3. Patinak. 7. Legoa. 1. Ziba. 7. Barbie. 8. Rubik kuboa. 1. Sokasaltoa. 7. Animo. Peluxezko hartza. 2. Bideokontsola. Lau. Esan? Patinak. 2. Ya está. Legoa. 1. Ez da sartu. Legoa. Nazo gara trabatu gara. Itxure. Karra, amarpuntu, zehazer Oian Maren, baukera panel osoa osatzen dugun eta un puntu eskuratu. Indartxo, hasi? Zuen hitzak hauek, denpora. Txista egin, Oian. Olio aldatu. Eragin gutxiko ekintza. Belarriak azten egon. Txista egin, Hori aldatu, eragin gutxiko ekintza. eulie pela. Txista egin, Olio aldatu. eragin gutxiko ekintza. Euliaren ostikada. Sexia. Ozen? Beti belua. Txista egin, Hori aldatu, eragin gutxiko ekintza. helioaren ostikada, Sexia. paragarria, Gogaikarria. berunagoa, Ezer egin gabe egon. belearen egin, Txista egin, Olio aldatu. eragin gutxiko ekintza. Euliaren ostikada. Sexia. Berunagoa. Txista egin, hori aldatu, eragin gutxiko euliaren ekintza. ostikada, Asmatutakoan errepikatzen ere akatzen bat izan data. Bi sartu dira. 20 puntu markagailura. Azera apala, eurek, aurre hartzeko aukera ona. Angie Aimar. Ingo Bertso zaleak zuek ere orduan. Bueno. Xoxe bai. Txirritatxok, begira, lanera etortzeko eta goizean esnatzea. Ez nahi erarik xamurrena izaten. Bereziki autoa hartu behar baduzu. Eta horri buruzko Osondo? bertsoa proposatu du hortxe hitzak eta oinak. Eta guazen. Salto batean esnatu naiz. Gaur. Makarrak ditut. Begian. Autoan sartuta lehen. Gauza. Antxon entzun. Irratian. Ohartzerako gelditu. Behar. Obrak daude. Autobilan. Auto hilara honetan. Egon. Beharko dut goiz. Guztian. Bueno.
itxuraz eta zentzunez. Bueno, itxura txarrik ez dauka, ia zabertatu den? Hau, bazuek! Danak, egun puntu, ondo! Halere, goizean Antxoni irratian entzun beharra, da, alde txarretako bat, bueno, dena dela, txerritatxorekin izango unik, txerritatxorekin. Ez, guztiz kontrakue. Abai, Claro. esan dugu gorra dela. Bai ez, geratute egon behar dela. Abai, ezkerra gorri. Zeaskoiti, ondo? Ez. Ez, gauzak hobeto egiten azteko aukera orain txibintziotan. Ontxe momentu. Hartu lekua mesedez, Oian eta Maren bestaldean, lehenbiziko erronda, bazen, demora. Vale, laukia, beldurra... Zein, ondo. Etxea, Bai. Zehaztu behar da, Oian. klaustrofobia. Ondo. Bigarna. Futbola, jokalari ona, Pichichi. Ahoa, koroa, erregea, Aitor, ahoa. Gol de oro, zelan hori. futbol jokalari ona, Messi. Cristiano. Messi. Bai, eta? Kamiseta, Barça, Argentina. Bai, oso ondo! fusilatua, Eiza, kokodrilo, Eiztaria kokodriloa izan zen. Ez, nola da? Eiztaria kokodrilo izan zen, ez kokodrilo eiztaria jaten, hortz egiten. Eroso egiten, bai, oso ondo! Ondo! Jo, kokodriloa gozezen, Nor erasotzen zuen argitzea falta. Gero, Aitor. Messi. Ahoa. Ondo. Kontuz arbitrue gogor dauta, Zorrot. Edertu danak, iruroia puntu! Oso fin, Oian eta Maren. Asko idiaren gani gazita, beste egin, noski. Antxi eta Imar bestaldean. Guazen, demora. Lurra. Gogorra. Hortua. Pavimentua. Ez ondo ari da, Zementua. Gogorra, berua. Ez. Lurra, txurilla. Lurra. Bai. Lurra, estindu. Lurra arindu, lurra erein. Lurrikara. Oso ondo. Liburua, mobila. Ibuka. Txoria. Bai. iPhonea. Txoria. Mobila. Txoria ikusi. Ez. Lotu. Twitter. Vale. Dirua. Diruduna. Bankua. Etxedu. Bai, bankua. Bankaria eta bezeroa. Ba, oso ondo. Oso ondo. Aurreko saiotik denok ere asko ikasi eta... Ondo, imintziokoko partikularretan izan dira eta nabari da, Nik falta mota dut Twitterra egiten hasita, Maren zinen oso pozik. Normalean Twitterren izan da... Zu hau eta zu gehiago eta... Danak, oso ondo, iruroina! Azera ezin hobea, bikote. No. Segi hortan, hartu lekua. Eskoitiarra bestaldean. Hirugarren hirukoa posible alda. Ia, demora. Jan. Ya te como, hola oso. Ez. Helaue. Pure, Ez. jogurre. Opa, Anji. Bestera batera. Platera. Ontzi bat. Ez. Jaten nahi da beha. Zulua, Moztu, bai. kubiertu. Ema, partidu. Bigarrena. Zerbitzaria. Bigarrena. Loritue. Marrazua. Ez. Izurdie, delfine. Ez. Atune. Ez. Arrai bat, jozokue, lehatza. Ez. Hortzo, Pireña. Oso ondo. Argazkilaria. Da modelua. Da bat famosue. Paparatzia. Famoso da. Paparatzia. Bai, ados eta? Da bestie. Jaten eman. Jaten eman. Zerbitzaria. Zerbitzaria, zerbitzatu. Ez. Anji. Zer da? Nola egiten da? Batiu. Nahaztu. Tortille. Nahaztu. Pintxo bat, tortilla pintxo bat. Da. Ondo. Edo, gero buelta eman eta patata tortilla badu. Bai, azten zait. Txukun. Ondo. Chokolatea. Tabernan patata tortilla hona zuek? Bai. Eta ikase pixuan, Anji?
Gutxi. Bai. Musukalda balan gutxina. Taperrak eta... Aldea, bai, ez da. Etxean dago. Claro, taperrak eta Gurasoenean ari da sukaldea, ez da. Oso ondo, harik eta bikaina, iberrogei puntu. Eroglifikoak. Oier Aitor. Lehen baino oto, Imer. Ez dutu? Bai, ikusi behar. Ondo, ikarazutez. Ez. Respetua. Bai, beti. Egiteko prest. Lehenengo da, denpora. Zerbait duzu... Botika... Botean. Vale, ikusi ondo. Bipotean. Bipotean. Orbotean. Orpoan. Bi, baderantzunaren zati. Bikotean. Bipotetan. Bibotean. Bibotean. Ondo. Botea, ikusten gabiltz, baina ondo ikusita bi bote dira. Bi bote eta handaude. Bi botean. Ondo. Venga. Zuk garbiok itxezu. Bai, noski. Bidoteko higienea oso garrantzitsua. Aurrekoan? Garbiok Higienea oro har. Bai, etxaten gauzenien. Bai. Ez da gertatu inoiz. Zuri geratutie Bai, bigoti ezta. ez zeo zer. Eta gero miluze. Kaixo gabon, ez? Ez. Miluze baten alabak, aurrekoan esan mentzioan amari. Antxone dauka bibotea oso potoloa. Muxu bat, bibote eta bibote. Bueno, esaten nindoan. Bai, markatu. Zu bazauzen lagun bategaz, da berak bigoti, da esaten badauen. Da, porrosaldi geratu. Porrosaldi hemen, Esan inbitzazu. Abixatu, bai, beti. Parkatu, ez da kasue. Ez da kasue. Nago esaten oso ondo, badakizule bibotea da. Bibote higienea zaindu bezala. Ondo. Hau esan eta gero, ezinbesteko datu hau egon eta gero, bigarren eroglifikoa denpora. Egoera txarra da eta... Egoera txarra eta oker... Hori zen notadek. Do. Bai. Doa. Do, jokerri. Oker doa. Doa baderantzunaren zati. Okerrera doa. Hau da, ondo. Jokerri ikusten dugu, jotaken dute oker. Eta doa, jokerrera doa, jotaken dute okerrera doa. Oso ondo. Aitorre gainera, oier ere zorion du esan ez. Nik ez ikusi. Ez. Ibai. Hemen zoile ginen. Elkarlana. Ona gainera, egun puntua esan dira. Oian eta maren, beste horren beste. Arantzaken dugu. Aurrekue eta eroglifikoak asmatu. Lehenengo da, denpora. Ez gara bereziki. Iruigel. Gu. Gu. Iru. Ez, iru ez. Gu. Gu igel. Igela ez. Gu sapo. Gu. Gu sapo iru. Sapo bestera batera? Gu. Apo. Gu. Guapo iru. Guapoak, iru ez. Plurala, behar genuen, guren zeinua eta poak dira, guapoak. Egia trampatia dela duz, ez duzu asmatu nahi. Ez gara bereziki guapoak, ez gara ez. Hori da. Lasai. Interesantia nahi izuna. Hori ba. Bigarna, denpora. Begian jodit. Izur de txerripi. Irupi. Izur de txerri irupi. Aler, zer? Izur de txerri... Bale, izurde egin ariketa? Izur de txerri... Izur de kentzerri irupi. Txerri ez? Iru ez. Izurde. Ken urde iz. Eta piak behien. Pluralean. Izpiak. Izpiek itxututa. Bitik utx, punturik ez. Handi eta Imar, erantzunetan azkartasune, bai. Sarituko dugu. Bestenak eta, ikusi duzu? Bai, batzuk asmadu. Ondo. Ia zagoenak, hau bazuek, denpora. Aztu zure... Kaitxasoa. Ez. Itxasoa... Ez da itxasoa, non ikustezu itxasoa? Kaurak. Ez? Kaurdinak. Bez? Betaurrekoak. Bai? Betaurrekoak. Ke? Ke hanka. Hanka. Ez, bestera batera. Hankak. Ez? Kez egindako ka bat ikusten dugu, kezka. Kezka. Eginda. Kea aterata, agian denpora... Ani nintzen kaketan. Baina ez du, enuntziatuarekin ez zetorren bat. Animo bikote. Hau bai, Bigarrena denpora. Bizi izan duguna, ez da? Joni. Ez? Ez. Bale, segi. Itxaso. Ez? Zer da? Submarinoa. Ez.
Ferria. Bai? Ferri piratak. Beku ezer da? Garfio. Bai. Juk kapitaina eta kakoa markaten gabiltz. Kakoa nahi dugu. Al Pacino, Al Ferri, kakoa. Zer da enpresa, piratari Garfield ere ditu dioguta. Lasaña jaten dituen pirata. Punturik ez? Ja, lasai publikoa adarra jotzeko prest dagota. Oso ondo, eskerrak. Eskerrak. Aurrera. Iluntzeko eskua. Ona! Ona! Ondo. Publiko jatorra gaur, Ondo. Oso ondo. Oier eta Aitor, jendea zorratu, komoinak ere badatoz eta. Lehenbiziko eskua hause. Hau beteka da. Margolan famatu honetan, ze koloretakoa da Napoleonen kapa? Grisa, gorria, urdina edo berdea? Urdina. Zerbotea? Gorria. Bai. Ondo. Bokalak? Askatzen hasiko gara, ondo. Eta aurrera entzun. Hegazkinetik jetxi eta hauetako zetokitan agurtuko zaituzte aloha esanez. Kuenkan, Cabo Verden, Hawaiin edo Haitin. Hawaii. Aloha. Ondo. Bokala? Eta aurrera. Ze ekitalitako memea da Rihanaren argazkiko hau. Met Gala, Coachella, Atortxurrok edo Oskar Sariak. Hauetako batean horrela jantzita joan zen eta gero... Oskar ez tekizu. Met Gala. Met Gala. Bai horixe. Ondo. A ber, toin bokala. Tortilli. Bai, tortilleran zitxastaz zuen. Ez, gero... Tortille egin diote. Itxura hori zuen eta... Ondo. Bokala? O. Ez da hori. Gere badakigu. Hau beteka da. Probatu nahi duzue? Ega aurrera? Aurrera ba? Aurrera endorkeo. Entzun? Zenbate da? Esan du? Paco, 12, 14, 18. 14. Bo, Aitor. Nola, Aitor? Bo. Bokala. Bokala? Bai. Bai, hala. Askatu. Aitor. Nola, bala egizima. Aitor. Tragoa bete-betea? Estripa. Asmatuz gero, po, bale? Basagi. Ia ba. Arkumea errea jan eta tripa bete-betea. Zuzena da? Po. Ondo! Hogei, ja, azkentia da. Oso ondo, bigote. Oian eta Maren, bigarren eskua. Eutxi, iako baina lortzen dugun, da puntutxu batzuk. Hiletara doa edo behilatokira? Ze imperio ekarri zuen patata Europara? Espainia, Frantzia, Inglaterra, Italia. Polita patata hau, Espainia. Ondo. Te batzuk eta... bokala. Entzun adi. Ez dezatela esan maiteen nintzenik, ez dezatela esan maiteen nintzenik, ez dezatela esan maiteen nintzenik, ez dezatela esan maiteen nintzenik. Zemat aldiz esan du maite, hitza, Izarok, 4, 6, 8, 10. 4. Eta beste bokal bat? Ostra. Banorda argazkiko aktore zoragarria hau Paul Newman, Anthony Quinn, Richard Gere, Marlon Brando. Richard. Benetan. Marlon Brando. Hori bai. Ze guapo, mesez. Guapu,
Eta bokala? U. Askatzeko aukera? Anja Aimar? Arintxu zango da igual. Oian, Maren, zeuekin aurrera, entzun? Oroitzen zaitu danean ama, sukaldean egoten zara, maia iminita. Kantuaren arabera, amak zenbatentzat ipini du maia. Batentzat, bostentzat, hamarrentzat, eunentzat. Bost? Maia bostentzat iminita. Eta beste bokal bat? I. Askatu edo beste ronda bat? Beste ronda bat. Azkena, adi danok errebotietara, Nola du izena argazkiko itxasontziak? Katamaran. Piragua iatea katamarana, txanela. Katamaran. Zer bokala? U. Izango da, U badago eta. O. Hilekoaren seinalea. Urteak? Esango. Eta? Bai, karo. Urteak. Baskatu beharko denuke? Zer da? Egaz. Urteak. Betetzea. Ez betetzea, da gero. Urteak ez betetzea. Hildakoaren seinalea. Epa! Komodina! Anja Aimar, zuenaren nahiko duzu eba? Bai. Hau hirugarren eskua? Zertarako joango naiz ni? Edo zertarako joango naiz? Optikara. Nola du izena argazkiko gailuak? Sonofono, gramofono, tonefono edo tutufono? Sonofono. Gramofono. Hori hobeto, bai. Bokala? A. Horrela ba, Anja Aimar. Z talderen bertsioa sortu digu Adimentxuk. Maitatzen zaitu dalako, kantatzen dizut zuri, zuzaitut negu beltzean, eguzki eder zuri. Ona da, Oso. Adimentxu, Tapia eta Leturia. Tatia eta Leturia Funk Band. Bokala. Horrela ba. Zein euskal umoregileri egin diogu Zuma? Antxon Telleriari, Jon Plazaolari, Kepa Errastiri edo Julen Portillori. Antxon Telleriari. Bai? Epa. Asko irabazten du bertutik horrela ez Zumarekin. B, bokala? O. Ez. Zertarako joango naiz optikara. Aurrera? Bai, horrela. Juan Martín! Azaletaro. Nola du izena entzun dugun abestiak, badakizu eta? Bimirugu. Erra abestia, Bokala? I. Begira. Zertarako joango naiz optikara? Askatu. Ikusi nahi ez duenak, betaurrekoak soberan. Soberan? Bai. Noski, bai. Komodina, zuetateren. Eta marka gailuak ondela ditugu 320 puntu eta komodina. Azkoitean, 280 eta komodina Gernikan, Zarautzainati 310 eta komodina. Zein da zuzen hau pasuek? Sorten guztiei komodin banarekin. Oier Raitor, zeuek erantzuten hasi. Pertsonaia mutanteak dira. Charles Xavier, Wolverine, Nicolas Cage, Licati, Donatello, Magneto, Nightcrawler, Michelangelo, Rogue, Splinter, Ben Amar. Ben Amar. Hau, ume normala da, ba? Erloju berezi bati esker itxuraz alda dezakena. Oian Maren? Wolverine.
X-Men sagako mutantea. Donatello. Dortoka. Oian Maren. Splinter. Dortoka ninen, Maixu mutantea. Likati. Ghostbustersen Mukia. Oian eta Maren. Bai, Michelangelo. Dortoka nina guztiak dira, mutanteak bai. Planto egiteko aukera edo azkenera ino? Ez. Bikote? Bai, azkenera ino. Magneto. X-Men sagako mutantea. Eta... komodina erabilegu? Bai. Komodina. Ez da bukatu horrendik, eh? Ja. Charles Xavier. Nightcrawler. X-Men sagako hau ere. Eta Rogue. Baiz, Nicolas Cage berezia da, baina mutantea ere. Ondo 50 puntu. Bigarren erronda, Oian, Maren, zebek hasiko zaret erantzuten, pintura teknikak dira. Akrilikoa, olio pintura, pastel teknika, tempera, kofratua, gouache, esgrafiatua, minoret, mirpua, aerografia, akuarela. Olio pintura. Ondo. Akuarela. Koloren gardentasuna erabilita bai. Tempera. Azkar lehortzen den teknika, ondo. Areografia. Grafitien sprayaren estilora edo. Beste bat bikote? Esgrafiatua. Biraoa dirudi, baina ez. Muralak eta margotzeko erabiltzen dugu. Oier eta Aitor, 3 zuzenak, 3 okerrak. Akrilikoa. Bai. Oian eta Maren. Gouache. Edo gouache. Teknika oso modernoa. Azken zuzena? Komodina. Komodina? Teknika ona hori. Eta pastel teknikarekin 150 puntu. Eta 3. erronda, Anja Aimar, zebek erantzuten hasita, Danubiok zeharkatzen ditu. Alemania, Austria, Ukraina, Hungaria, Montenegro, Suitza, Bulgaria, Errumania, Ipar Macedonia, Kroazia, Serbia. Errumania. Bulgaria. Bertako hainbat herritatik pasatzen da, bai? Hungaria. Buda eta Pest banatzen baititu. Ipar Macedonia. Ez da, bertatik pasatzen ez. Vale. Komodina. Komodina. Alemanian, bertan jaiotzen da. Oian, Maren. Montenegro. Ez da, bertatik pasatzen ez. Oier eta Aitor. Oier eta Aitor. Bat ez da zuzena beste danak, bai? Fijo begi martzen. Austria. Txegat. Alemania, Luntxio. Ondo. Eta jarraitu beharko zenukete. Suitza. Hori zen. Hori akatsa. Akatsa. Bai. Eta markagailuak horrela geratu dira. 320. Oierrek eta Aitorrek. 230. Oian eta Maren. Anja Aimar. 260. Askoitiarrak Oier eta Aitor. Ez genuen asko espero, baina egin ditugu lanak oso motz edo labur, baina oso fin aldi berean. Bai. Finala jokatuta. Egoki. 11ko osatu 1000 euro zuena dira. Zoze, bai. Zein, dugu horrekin?
Zoguz afanozu, afaia, famosuna dugula. Bai, ez da? Zuen jatetxe bertan? Ez, Kampo gaitu. Lana etzu emao. Bai, ez da? Eta zuen zerbitzuen berrita izan nahiko lukenak, azkoitiako Latz tabernan. Latz tabernan. Etorri deno da, anongoa zuen zai. Bueno, ta batez be, oierra Aitor zeren poragitxian, zeiatorrak zarien oso argi geratu dela. Hori ere zauen meritu, Eta niru zen Latzak. Final erditan, Oian eta Maren Gernikarrak batetik. Ondo ezta? Bai. Bikain, baita Angi eta Aimar. Iritsi berriak ere? Bai. Lanak fine egin da? Kriston. Totore, Kriston, bai. Oian, Maren, zuek berriz ere erantzun delenak. Hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Iruñeko ze musika taldek ezagutarazi zuen, Toro, abestia. Paso. El Columpio Asesino, ze udalerritan itxasoratzen da, Deba ibaia. Orio. Deban, nola du izena Ukrainako estatu buruak? Zelenski, Bai. Zelenski. Zelenski, ondo. Zein estatutako hiriburu da Windhoek? Paso. Namibiakoa, ze koloretakoa da Batmanen autoa? Beltza. Ondo. Gasteizko zein auzotan dago Eusko Jaurlaritzaren egoitza nagusia? Paso. Lakuan dago, zein da lurreko ugazunik azkarrena? Gepardoa. Gepardoa, bikain. Donostian 11 badira, ze ordu da Marsellan? 11. 11. Zein da Nafarroako Alesbes udalerriaren izen ofiziala? Paso. Villafranca. Zein da Gatibuko abeslariaren izena? Ales. Sondo. Zein hiriburutan argitaratu zen lehenengo euskarazko errezeta liburua? Gipuzkoan. Baionan. Zein koloretakoa da Chicago Bullsen ikurden zezena? Gorria. Gorria. Ze herrialdetan zaude, Tiron baldin bazaude? Espainian. Libanon. Ze materializkoak dira postitak? Papelezkoak. Papelezkoak. Esaera zaharra bukatu, ogi gogorrari, agin... Gogorrak. Zorrotza. Nongo hiriburua da New Delhi? Paso. Indiakoa da. Zein da Austriako Tirol eskualdeko hiriburua? Paso. Innsbruck. Zein hots egiten dute zaldiek eta behorrek? Irrintzia. Nafarroako zein haranetako abeltzainek parte hartzen dute hiru behien zergan? Bastan. Erronkari! Zer den, asmatu nahi eta... Gero, beste aukera zen... Bukautakoan. Aimar, baina ze programona? Bai, ondo. Sartu eta oso ondo, zero segon zarie, programo zuen zier. Final txuezi, baina broma bilu zen... Urrengoan, bixar. Zeu eritxaren! Maren eta Oian, bigarren saioa gaur. Lehenbiziko finala. Bai. Oso ondo. Pixkanaka, leku hartzen, ez da? Hori da. Dirurik ez dugu noski momentuz. Baina irabazteko aukera bai, Aukera ona. New Yorkera joateko esaterako. Bai, gogo asko bat gainera. Edo gidabaimen ateratzeko, Maren. Bai. Nahikoa dituzu... 8.000 eta 400 euro! Oso autoeskola honak edo fama hori du bintzat. Ando, hainen, aita larramen ikastola. Etxekoei esan finale iritsita badakizue gurekin bat egiteko aukera daukazuela. Maren, Oian, musika. Ondo? Bai. Jabize baiet. Holan euskal talderen bat zegoen gustukoe? Zetak. Zetak, ondo, Maren? Roka gehiago guzti jate. Zakit igual roten edo lan. Roten. Oso ondo. Ta Afrika, esaten badizu egu? Wow. Aurpegi aldatzen da. Maren eta Oian zorteon. Eskerrik asko. Afrikan jaiotako musikariak dira. Denbora. Salif Keita, bai edo ez? Sade. Asher. Zai? Ez gaude koreakoa. A ver. Wizkid. Ni idea. Bai? Bai, atzibi. Bai. Bat majatzea. Miriam Makeba. Bengo izan dago, no? Ez? Ez da egite bizena hitzik.
Ez, a ver. Cesarea Ebora. Bai? Ez dakit Cesarea Ebora. Bai, denbori mugiakuta. Akon. Bai. Bai. Bat ez, Ezaguna. MIA. Hori uste ez. Freddie Mercury. Ez. Rashid Taha. Bai. Egiaztatu egingo dugu. A ver. Bostakar. Bosto, bueno, vale, a ver. Hau, gazeu. Bai, a ver. Vale. Bosta bat bidea, Eta pasa nantza. Zein, vale. Iru. Igual hau. A ver, dale. Lau. A ver, azkena. Eski izena gaitzi, ja. Dale, a ver. Egiaztatzeko aukera. Bai, bai, ez da. Lau. Lauakatx. Aldaketak azkar egin, Bai. beste egiaztatze bat daukazu eta. Egiaztatu? Egiaztatu, Egiaztatu, azkar. Zazpi. Vale, zeintzuk aldatu ez? Hau jarri hemen. Ariñ, ariñ. Eta haguna. Vale, eta haguna. Naztu gara, Marenoian. Baina aldaketa batzuk egin ditugu, ia zer gertatu den. 11koak kokatuta, urrezko galdera. Gero, segundu. Bi gazteenak dira. Denpora, zeintzuk? Gazteenak. Vale, Miriam, gazizuna da. Por ejemplo. Dale. Bai, eta... Emeia. Vale. Bai, bez? Ez dut uste. Da, igual, bemon, bardintxo. Bai. Apur bat olan, Bai, zen batek... Bolo. Afrikan ez duten bezala, ez da? Rashid Taha, bai eskoremoan zuzena da? Algerian jaioa, bai. Salif Keita? Maliko kaltari albinoa, hori da? Miriam Makeba? Bueno, Afrikaren ama. Pata, bere kantarik ezagunena. Pata, oso bonita. Wizkid, Afrikan jaioa, bai? Nigeriarra baita, Lagosen jaioa. Sai, ez ezko eremuan, badakigun ordan? Ez. Ez ezko eremuan, zuzena da? Zango banizue, Gangnam Style, Hori bai. bera da, Sai, eta Ego korearra da. Sade, egon zela esaten, bai. PSY-koa bai. Sai, hori da. Bakatu. Ez ezko eremuan, Akon, zuzena da? Jatorria Senegalen du, baina estatu batuetan jaio zen eta bertan egin du. Musika ibilbidea, beraz. Ondo dago, ez ezkoan, bai. Freddie Mercury, badakigun orden. Bai. Nor da? Queeneko, bueno, oia, oza... Ez ezko eremuan tita baten jarri duzue? Bai. Zeba? Argi. Uste dugu, oza, estatu batuetaz relazionatzen, ez dakite, igual oin de repente, sorpreson. Sorpreson? Ez dakite, Estatu batuak ez, Inglaterra. Izatekotan, bai, ez da? Ez ezko eremuan, Freddie Mercury zuzena da? Gero ibilbidea... Jaiotzez Zanzibarreko ezaguna da. Bueno, Tanzanian kolonia jaio. izan zen Inglaterran eta bar. Bere iragan lan egiten Bai. zelako, eta... Hortik aurrerako akatsak, Sade ere baiezkoan jarri behar genuen eta bera Nigeriarra da. Cesarea Ebora, Cabo Verdeko abeslaria, eta ez ezkoan behar genituen Asher, Texaseko Dallas irian jaio baitzen, eta MIA, Matangi Maia Arul Pragazam, artista Inglaterran jaio zen. Maren eta oian ze ondo 300 euro irabazita. Bai. Ja beste umore bat Beste biluzen. ikuspuntu batera Beste ikusten da, ikuspuntu ja. bat biluzen, eta 1000 euro irabazita bitu ze ondo, egongo zinateketen. 1000 euro gordetzen ditu urrezko galderak. Bi gazteenak dira, zerrendari begira egon gara, eta aukeratu dugu, Miriam Makeba, MIA. 1000 euro jokoan, Maren oian, zuzena da?
Azer eta whisky. Bikote, mila, ez baina 300 euro, bai? Lehenengo finala jokatuta. Maren eta Oian, segi horretan, apazuek! Rikaskon! Bolo, bolo! Bola, bola! Bolo, bolo, unda! Bolo, bolo!